Arratsaldeon, mi etortzeagatik. Gaurkoarekin daukagu formakuntzaren planaren bigarren saioa, eta gaurkoan lehenengo topaketa dugu Alvaro Uñararekin. Aurten bi topaketa izango dugu gaur eta beste bat martxoan. Jakin mundik amarroten mintzaldi hauek, iaz tratu honekoak prestatu zituzten galdeten bietatik, ateratako ondorioetatik prestatu dira mintzaldi hauek. Pixka aurkezteko Alvaro Uñara, jakin pedagogia terapeutikoan lizentziatua dela, Luzero psikomotrizitate eskolan irakasle eta zuzendaritza taldean dago, eta gero bere bizitza profesionala aurren munduan egiten da. Gaurko ibiltzailean izenburua zein da gurasoen papera haurraren garapenean, ez nahastu, akonpainatzea 3-8 urte bitarteko haurren inguruan arituko gea. Besterik gabe disfrutatu eta... Mila esker hau ikastolari eta zuei, gurasoei ere bai, konbidatzeagatik. Lehenengo gauza esan behar dudana da, komentatu genunean, pixkat hitzaldi honen helburua, izango litzateke. Nik uste dut gauza importante bat zela, une honetan pedagogian eta heziketan nik esango nuke mugimendu handia dagoela, denok saiatzen ari gara aurkitzen azken finean nola akonpainatu gure aurrei, nola lortu gure aurreak izatea autonomoak, seguruak, sortzaileak, iniziatiba dutenak eta bar. Eta horregatik azkeneko garaio honetan, bai pedagogia mailan eta bai guraso bezala azterketa handiak egiten ari gara, saiatzeko akonpainatzen modu egoki batean gure aurrei. Horregatik nik uste dut hitzaldi hauen bitartez ere helburu bada nola lortu oinarrizko koherentzia bat gurasoen artean eta ikastolaren artean, gurasoen artean eta profesionalen artean. Hau da, eguneroko bizitzan egoten den heziketa eta ikastolan ere garatzen den ere pedagogian edo heziketan. Nik uste dut hori importantea dela, oinarrizko koherentzia bat bilatzea denon artean. Horrek ere, beste gauzen artean sentitzeko seguru, ikustea beraiekin goden helduok nola oinarrizko adostasun bat ere badugula. Orduan, ni hasiko naiz hitzaldiarekin, saiatuko naiz noizbenka ere gelditzen, ni normalean hasten ezenean hizketan ja naiz gelditzen, orduan, baina saiatuko naiz gelditzen noizbenka, eta aber animatzen zareten parte hartzen, tartean ere bai, eta bestela bukaeran ere egongo da denbora bat. Ni ordu bat eta pixka gehiago izango litzateke nire hitzaldia. Segun ze dinamika sortzen den aldatu daiteke. Orduan, ni jaso nituen ere zuek planteatutako gaiak eta galderak eta gurasoek planteatu zituztenak eta orduan, nik ikusi nituen gaiak eta horren arabera, gutxi gora bera saiatu naiz egokitzen, nire azalpena. Eta nik apuntatu nituen gai batzuk, hitz batzuk ere agertzen zirenak, eta nik uste dut direla normalean beti agertzen direnak. Nire lanean, juten naizenean, zenbait eskoletara, ikastoletara, eta gurasokin aritzen naizenean lanean, profesionalekin, normalean badaude gai batzuk errepikatzen direnak gure garaio honetan. Bata da, nola akonpainatu aurrei, eta nola komunikazio ez bortitza, komunikazio positiboa, lagundu, komunikazio lasaia, respetua, emozioen kudeaketa, frustrazioa, aragoak, motivazioa, gai guzti horiek beti egoten dira nola dira kezkatzen gaituzten gaiak. Orduan, ni saiatuko naiz nire hitzaldiaren bitartean, erantzun batzuk ematen. Nik beti esaten dut eta lehenengo gauza importantea da, gurasoak aurrak zentzen dituzten helduak, ez dira izan behar profesionalak. Horregatik ere, desberdina da lan bat profesionalekin edo gurasokin. Guraso bat ez da izan behar profesional bat. Hori da lehenengo gauza importante bat. Nik uste dut ez dela galdu behar naturaltasun bat, espontaneitate bat, zuen seme-alabakin edo zuen aurrekin duzuen harremanetan. Hori da lehenengo gauza bat. Zen orain bizi garen garaian informazio handia dago, interneten eta bar, eta nik izango nuke askotan gehiegi pentsatzen dugula. Eta horrek azkenean ekartzen ditu distorsio handia, zen gainera daude ikuspegi pilo bat, teoria pilo bat, iritzi pilo bat, eta gainera nik ere emango izuen beste bat, nahazteko gauza gehiago. Orduan, lehenengo gauza esan behar dudana da, ez dala existitzen heziketa perfektoa. Ez da existitzen heziketa bakarra.
Ni beti esaten dut. Norbaitek, nire ikuspegitik, norbaitek esaten badu, begira hau da heziketa, egin behar den heziketa existitzen da, eta hau da bakarra, beste guztia gaizki daude, ni ja ez nitzateke oso ados egongo. Nik uste dut, bai, egon daitezkela bi marragorri, gutxi gora bera, marragorriak, hau da, marragorri batzuk ezin direna gainditu, baina horren barruan estiloak daude. Guraso bezala, aurrak sentzen ditu helduok bezala, bata izango da, arauzalea, eta beste izango da ustearen zalea, eta eta biak izan daitezke egokiak. Igual niri zai gustatuko ondokoak zer egiten duen bere aurrekin, eta ondokari zai gustatuko zer egiten duen nire aurrekin, baina agian biak egokiak dira, nola da. Bai, orduan lehenengo goza, nik ez dizuet emango hori, zehara errezeta bat, zein den pedagogia edo heziketa perfektu hori. Heziketa horren heziketa ez da teknika bat, ez da metodo bat, da bizitza. Horregatik ere gaiak, ni bete esaten dut, arauak, jartzen ditugu gaiak, hori da gure ikuspegitik, helduen ikuspegitik. Baina gai guzti hauek azken finean sartu behar dira denak heziketan. Hau da, ezin da bakarrik hitz egin arauetaz, edo bakarrik hitz egin ez, niretzat hitz egin behar da bizitzaz. Zein den aurren garapena, aurren bizitza, eta aurren garapen hortan, aurren bizitza hortan, zer egin dezakegun helduok, zertarako, lagundu ahal izateko, aurrak, gaitasuna dituztena, kompetentzia dituztena, baloreak dituzten aurrak. Nik esango nuke, oreka bat bilatuz. Hau da, identitate eta individualtasuna ukitzen duten aurrak, baina ere sozializazioa duten aurrak. Hau da, nola egin kompatible hori. Individua izan eta taldean ere bai jakitea parte hartzen. Bai, batzutan individualtasuna bihurtzen dugu individualismoa, eta horrek ez du usten sortzen komunitatea, ez du usten sortzen gizartea, ez du usten sortzen elkarbizitza. Bai, egia da ez dagoela errezeta bat horretarako. Denok gabiltza hor, bilatzen nola lortu, oreka imposible hori esango nuke hori, baina hurbildu gaitezke, horretara. Ordanik egingo dana izango da lehenengo, emango dizuet pixkatez zerrenda bat, ni pentsatzen, erabakiak hartzeko helduok bezala, gure aurrekin, nola denok pentsatzen dugu edo badugu aur baten ideia bat, zen nolako aurra nahiko genuke, izatea edo zen nolako gizakia nahiko genuke izatea gure aurra, edo gure aurrak. Bai, orduan, nola da, gure ametsa dugu gure ideiak, ez? Eta nik hemen bildu ditut, ezaugarri batzuk, Gero, komentatu ezakezue ados zaudeten alako aur bat nahi duzuen edo beste aur baten bat. Eta askotan entzuten da, nahi ditugu aur zoriontzuak, pozi bizi direnak, pozi daudena beraien buruarekin, pozi daudena egiten dutenarekin, orokorrean, nola da, gustora dauden aurrak, aur seguruak, bai, aur autonomoak, autonomia duten aurrek, dituzena baliabideak nola da, egokitzeko, tokatzen zaien bizitzan, bai, hau helduak nola da, ardura dutenak, bere adinaen arabera, bere adina nola da, esaten zu, badu bere heldutasuna, bai hortan. Sortzaileak direnak, hau da, kapazak dira sortzen, ez dira bakarrik obeditzen dutena, imitatzen dutena, kopiatzen dutena, edo esaten dutena bakarrik esaten zaien hori, baizik eta beraiek ere badute gaitasuna ere sortzeko. Iniziatiba dutenak, balore sozialak dituztenak, frustrazioa onartzeko gaitasuna dutenak, kapazak direnak ere iniziatiba okitzen, baina bai frustratzen. Bai, zailtasunei aurre egiteko gaitasuna duten aurrak, kuriositatea dutenak, ikasteko gaitasuna dituztenak, mugimendu mailan ere gaitasuna dituztenak, aritzen dienak, jolasteko, gogoa eta gaitasuna, bere emozioak kudeatzen dakizkiten aurrak, bai, komunikatzeko gaitasuna dituztenak, harreman zabalak eta malguak dituzten aurrak, bai, kapazak direna beraiena defendatzen eta adierazten, eta baina besteena ere respetatzen dutena, bai, eta orduan kapazak dira, nirea eta zurea eta besteena, guazen adostea, bai, errespetua duten aurrak, beldurrez bizi ez diren aurrak, hau da, bai, nola da, bere bizitzan ez daude beldurrek harrapatuta, bai, motivazioa eta interesa duten aurrak, proiektuak, gogoak dituzten aurrak, bai?
normalen, bueno, gozalako ametsa ditugu, gure seme-alabakin, eta esaten dugu, bueno, ez eukitzea nik ditudan akatsak, baina, bueno, normalean dituzte, eta jartzen digute gure izpilua, eta esaten dugu, jo. Baina, bueno, orduan, nik egingo dut orain pixkate ikusi nondik etor daiteken guzti hau, esate, jo, nola, zer egin dezakegu heldua bezala, bai, gure aurrak seguruak izateko, autonomak izateko, baina jakinda ez dugula bilatu behar ere perfekzio hori. Eta hori da lehenengo gauza importante bat, hau da, kapazak izan behar gara onartzen gure aurrak ez dira izango perfektuak. Eta aur bat izango dela gehiago oso ona buruan, eta beste bat mugimenduan, eta beste bat harremanetan. Bai, eta batzutan hori da lehenengo goza zaila dana, duo bezero da, onartu gure seme-alaba, nolakoa den, bai, eta abiatu horretatik. Ez ezarri, ez inposatu gure aurrari gu nahiko genukena, hasiera batetik. Bai, horrela egiten dugun goza bat da abandonatu, utzi egiten dugu gure aurra, gure benetazko aurra. Bai, orduan lehenengo goza da kontuan hartu gure aurra. Eta tira, gure aurra traketxa bada, pues traketxa da, hori da bia puntua. Gero ikusiko dugu, zer egin, nola lagundu, porque, bueno, pues, posible da laguntzea, ez izateko hain traketxa, baina nola da onartuz, pues, bueno, bera ba horrela, pero ez dakit, bero oso simpatikoa da, eta bero da, ez dakit zer. Bai, orduan lehenengo goza oso da mugimendu emozional bat da onartu, onartu gure seme-alaba, den edo dagoen bezala, esan dezakegu hobeto, zen ez da aurrak ez dira gauza bat, dinamikoa da, bere bizitzak juten dira aldatzen. Bai, orduan, nik horren egingo izuet pizkat aurrari bizitzaren ibilbide txiki bat. Bai, ikusteko, pues bueno, nun hasten diran gauzak. Orduan, bueno, umeak jaiotzen direnerako, esan dezakegu ja, eragin handiak dituztela beraien baitan. Hau da, gizakia ez da inoiz existitzen bakarrik. Gizakia beti existitzen da beste batekin. Gizakia, hau da, ezin dugu ulertu gizakia edo obra irla bat bezala. Bizitzaren hasieratik ja baditugu eraginak gure gainean. Zergatik, umea konzebitu baino lehen, norbait ja hasi da amesten. Eukiko du laur bat, izango da lakoa, ez daki zer, biziko gara ez daki nola. Guzti hori ja badago, umea, ja bere hasiera izan baino lehen, eraginak ja badaude, bere izango den hortan. Bai, gero, haurdunaldia, eta orain badakigu ikerketazko daude, esaten digutena, pentsatzen genuna, baina eragin asko handiagoa daudela ere, umea amaren barruan dagoenean. Hor ere ja, umea jarraitzen du jasotzen gauzak. Zer jasotzen du? Sortea badago, gauza gozoak, ez dakiz zer, edo tensioak, edo tokatzen dana. Segun ze bizitza dagoen, segun ze bizitza daukan ama horrek, bere inguruan, gero ja, beste aldetikan, osasun aldetik, zer gertatzen dan, ondo dagoen, ez, gaixotasuna daude, ez, ikusten duzuenez gauza asko. Nik esan behar dut, hitzaldi horretan, nik hitz egingo dut batez ere harremanetaz, hori da nire eremua. Ez naiz medikua, orduan, horrekin ez dut esan nahi, dena oinarrituta dago harremanetan bakarrik. Hau da, dena aurra dana, edo nola dagoen aurra, ez da bakarrik harremanen ondorio bat. Baina egia da oso faktore importantea dela. Egon daitezke gauza faktore organikoak, eta baina bikoiek ez ditut, aipatuko gehiagin. Baina hor daude ere da elkar eragin bat. Horrek ekartzen duena genetikoki, bere biologian, eta aurkitzen duena. Hau da, zenolako harremanak eukiko ditun, bera zaintzen duten helduekin. Orduan beti, kontratu elkar eragina dagoela, baina hitz egingo dut batez ere harremanetaz, gure aldetik. Orduan umea dago amaren barruan, eta ja jaso ditut, eta jaiotzen da azkenean. Umea jaiotzen denean, esan dezakegu ematen dela lehenengo banaketa bat, zen egon da amaren barruan, eta ateratzen da kanpora, eta gaina zilborestean moztu egiten da, eta nola da, hasten da izaten beste bat. Ja, gorputz hori beste bat, hasten da izaten. Lehenengo gauza esan behar duguna da, lehenengo 5, 6, 7, 8 hilabetetan, beti aipatuko dut hori 5-8, zergatik zen ritmo ezberdina daude, baina lehenengo 5-8 hilabete horietan,
esan dezakegu, eta batez ere lehenengo 5-6 horietan, umea batez ere da organismo bat. Da organismo bat, bere biologiarekin, bere reflexuekin, bere premia biologikoekin. Bai, orduan premiak ditu, eta goze bada, pues, tensioan jartzen da, eta baditu sistemak, sistema biologikoak norbaitek zaintzeko, norbaitek babesteko, norbaitek emateko janari hori, norbaitek lasaitzeko, baina guzti hori da biologikoa, alde horretatik. Hau importantea da, umearen aldetik organismo badago, ez dago psikismo hori. Umea ez da jabetzen hor dagoena beste bat, hau da, bera zaintzen duen heldua, nola da, oraindik ez du bereiztu. Zentzuen bitartez bai, amari usaina, ez dakizen, baina berez ez da jabetzen. Aipa, janaria ematen didana, lasaitzen hauena, da hori, ez, nola da guzti hori jasotzen du. Bai, orduan, organismo bat dago. Eta horregatik ni bete esaten dut guraso bezala, zuek jauki dituzu umeak, agian ukiko zuek beste baten bat, hor badago eztabaida bat nik uste dut hor bai soluzionatu dana, zen garai batean esaten zen. Lehenengo hilabetetan eta hori, utzi, umea azten badan egarrez eta hori utzi, bestela kapritxoso hutsa bihurtuko da, eta ez dakiz zer. Eta bueno, orain badakigu, lehenengo 5-6 hilabete horietan, umeak ezin dula manipulatu heldua, zergatik, ez dakilako, helduan irala erantzuten. Bai, horregatik, ume txiki baldin baduzue lasai hortan, lehen bailen erantzun, bai, lehen bailen lasaitu, tensioak ez bizitzeko. Zeren garai hontan, organismoa denean aurra, oso importantea izango da, zenolako sensazioak bizi ditu, zen dena izango da sensazio mailan. Ordan, sensazio atseginak edo desatseginak biziko ditu. Lasaitasuna edo tensioak. Eta segun zer nagusitu egiten den bere bizitzan, horrek ere ukiko du, gero eragina, gero garatuko den psikismo horretan. Zenolako aurre izango den, nola da, oinarriak ja instalatzen ari dira garai hontan. Horregatik, abia puntua beti da zaindu, afektua eman, eutxi, ez utzi umea tensioan. Hori da, abia puntua. Baina, karo, esan dut organismo badala, baina, karo, hori da umea. Baina, karo, umea zaintzen duen heldua, ez du ikusten organismo bat, ez eskerrak, ez bestela, eta ikusten du ume bat, ikusten du bere semea gaba edo, bera zaintzen du umea, eta maite du, eta nahi du ondo egotea, eta nahi du umea gustora egotea, bai, eta nolala komunikatzen da umearekin. Horregatik, berak ematen dio balorea, gizakiaren balorea. Eta hori oso importantea da. Umea zaintzen duen helduak ez du ikusten organismo bat. Hasieratik ikusten du norbait, pertsona bat, komunikatzekoa dana. Hau da, berarekin elkarrizketa bat eduki daitekena. Adibidez, jaiotzen direnean umeek badute irriparrearen erreflexua, irriparre bat dute biologikoa. Hori da tresna bat ekartzen dutena mundura. Baina da, erreflexu bat, baina halako irriparre bat botatzen dutenean, berarekin dagoen heldua harrapatzen du, eta zer, pozi zaude, gustatu zaizu, egin dizu dana, ez dakiz zer. Ematen dio zentzua, ematen dio komunikatzeko zentzu eta balorea. Eta hau da oso importantea. Umearen gandik datorrena, berarekin dagoen heldua bihurtzen du komunikazioa, jasotzen du komunikazio bezala. Bai, eta hori izango da, oinarri importante bat, gero, benetan ja, sortzen denean komunikazioa, zergatik, ja, antolatuta egongo dalako, eraikita egongo dalako, komunikatzeko estruktura hori. Ume txikiekin, berarekin dagoen heldua, normalean ditu elkarrizketak. Egiten dira gauza, jolasa, tripatxoan, ez dakizen, musua, eta badago gauza bat aztertu dana, eta da nola heldua, momentu hortan, esaten dio zerbait umeari, eta itxoiten du bizkat, umea egiten du zerbait, egiten dula ateratzen zaiona, eta orduan, heldua entzuten du hori, eta berriro hitz egiten dio, da, elkarrizketa bat dago. Ez da egia, berez, baina helduaren zerbait, zentzua ematen dio. Komunikazio zentzua, elkarrizketa zentzua. Eta gero, estruktura horren gainean orduan bai, instalatuko dala komunikazioa. Ez bada ematen hasieran halako estruktura bat, adibidez gero, zaila izango da ere, sortzea benetako komunikazioa. Bai, orduan ja helduak eman dio subjektuaren balioa umeari. Eta hau da, gauza importante bat ikusiko duguna, zuek planteatzen zenuten,
nola akonpainatu, orain dela gutxi batek jaitzulizun hitz hori, nola akonpainatu, bide lagundu, bide laguna, akonpainante, bide lagundu, akonpainar, bai? Orduan, nola bide lagundu aurrari, bai? Eta nik esango nuke bide laguntzea dela, justu oinarritzen dela honetan. Hau da, aurra izan behar dela bere bizitzaren sujetua, bere garapenaren sujetua, egiten duenaren sujetua. Sentitu behar du, bizitzen ditun ekintzak, esperientzietan eta jolasetan, bera horien sujetoa dela. Eta ez dakizeren edo ez dakinoren objetoa. Bai, eta nik zut hemen, hemen bilatu behar dugu lalako koherentzia ikastola eta gurasoen artean. Zer, oraingo pedagogia nola da, printzipio bat. Horregatik planteatzen ari da, pedagogia beste batean, aurrei ematen espazioa egiteko, eragiteko, aktiboak egoteko, eta da batez ere, oso importantea dalako, oinarrizkoa dalako aurrak sujetoak izatea. Aurra, sentitzen denean, bera parte hartu dula hortan, bera sortu dula, eragin dula hortan, nola da, aurra garatzen ari da, baliabide autonomoak, berarenak direla, aurre egiteko egoera horiei. Norbaitek ezarri egiten badio zerbait, esaten badio nola egin behar duen dena, orduan, aurra bai, egingo du, ikasiko du, ojo, porque hemen ez dugu esaten, hori da bide bakarra ikasteko ez, inportatzen eguna da, aurrak ikasiko ditula gauzak, baina bere buruaren jabe izaten, bere buruaren sensazioa ukitzen hau da, ni naiz, eta nik egiten dut, bai? Horrek ikasi dezakete ere, behartzen, ez dakizer, efikazia, ez da, ni esaten duana, ez, behartzen badu sor bat ez dago efikaziari, bai, egon daiteke, eta beldurtzen, eta behartzen, bai, lortu ditzakezu gauzak batekin, baina kentzen diozu, bera nola da, bere pertsonaren jabe izateko eskubide hori, bai, horregatik hemen inportazio eguna ez da bakarrik horrek ikastea edo kompetentziak eukitzea, baizik eta pertsona bezala garatzea, bere nortasuna eta identitatea sendotzea. Eta hemen, badakigu bizitzaren lehenengo urte honetan, eraikiko du horra identitate mailan gauza importante bat, eta da naiz, existitzen naiz. Hori da jokoan dagona bizitzaren lehenengo urtean. Umea hil daiteke, bizitzaren lehenengo hilabete horietan, da momentu bat, pasaren arriskutsua, heldu batek ez badu zaintzen, ez badu babeste, bai? Horregatik, nola ala, bizitzaren lehenengo urte horretan, bermatu egiten dena da, aurra existitzen dela. Eta aurra sentitu behar du hori, jaso behar du hori. Beste batek, zergatik, beste batek begiratu diolako, hitz egin diolako, lastandu duelako, bai, orduan eutsi egin diolako, egondalako berarekin, maite duelako, bai, horregatik, ume horrek jaso dezake, existitzen naiz. Eta hemen, oso importantea da momentu hori, 5, 6, 7, 8 hilabetetan, azkenean umean nola da aurkitzen du bestea. Eta osak, gertatzen zaidan guztia, ematen didana janaria, lastantzen hauena, lasaitzen hauena, bezarkatzen hauena, da hau, edo hauek, bai? Hora gertzen da bapatean, ez da bapatean, eraikitzen du presentzia hori. Eta une honetan, hasiko da gauza importante bat, eta aurra orduan hasiko da atxikitzen helduarekin, apegatzen, apegoa, atxikimendua eraikitzen. Lehenengo 6 hilabete horietan ezin da atxikitu, apegoa ez dago, zergatik ez dagolako bestea. Egon behar dira bi atxikitzeko, bai? Apegoa hasteko eraikitzen. Eta garai honetan umea orduan bilatuko ditu pertsona horiek berarentzat importanteak direnak, bere segurtasuna bermatzen duten pertsona horiek, bai? Defendatzen dutenak arriskuen aurrean, babesten dutenak, zaintzen dutenak, bai? Eta saiatuko da, beraiekin egoten, beren presentzia importantea izango da. Bai, horren abia puntu hau izango da, atxikitu. Baina, atxikitu gero banatzeko, hau importantea da. Hau da, atxikitu egiten naiz, bestearekin egiten dut oinarrizko lotura afektiboa, hau oso importantea da, zeren lehenengo harreman hau, deitzen dugu harreman arkaiko hau, hasieran ematen den harreman hau, umea zaintzen duen helduarekin sortzen den harreman hau, harreman honen arabera eraikiko dira futuroan beste harreman guztiak. Horregatik oso importantea da zen olako harremana eraikitzen den
bizitzaren hasieran. Bai, harreman segurua, bestea afektuz, errespetuz tratatzen du umea, zaintzen du, maite du, guzti hori garai honetan umea bete behar da, afektuz. Eta garai bat, bai handi bat esateko umeari. Badago hemen, autore bat, komentatu dara, Winnicott, zen psikoanalista bai, hila, psikoanalista bat, eta pediatra, eta honek esaten zuen bizitzaren lehenengo urtean, umeari esan behar zaiola bai handi bat. Eta nola da errealitateari esan behar zaio itxoin pizkat. Oraindik ez etorri, zer nire umea ez dago prest. Orduan nola da, defendatzen ditugu umeak eta errealitatea itxoin behar du pizkat. Eta gero ja, eta hori ikusiko du gero etorriko da, errebaja, bai handi hori, baina gero ikusiko dugu gero sartuko gara horretaz, frustrazioa eta bar, agertuko da bere momentuan. Orduan, bizitzaren urtean naiz, hori da eraikitzen dana. Umea azten da txikitzen bestearekin. Eta bestea den presentzia egokia baldin badago, horra sentitzen da seguru. Eta hemen emango dizuet elemento importante bat, eta hau da, orain pedagogian, baina nik uste dut eziketan, askotan, seguruena zuek ere egiten ari zaretena oinarrituta dago, garai honetan oinarritzen da gehiena honetan da atxikimenduaren teoria, justu ditzen dana. Eta hau da beste autore bat, bi autoreak bakarrik aipatuko ditut, da John Bowlby, horrek sortu zuen teoria hau, eta aztertu zuten nola hau atxikimenduaren asunto hau da zerbait biologikoa. Hau da, gu animaliak bezala, ekartzen ditugu mundura, baliabide biologiko batzuk. Zertarako eragiteko heldu batek zaintzea eta babestea. Babestea, zer arriskua daude? Depredadoreak. Hau da, depredadoreak daude eta norbaitek babestu behar du umea. Bestela agian depredadoreek jango dute. Hori dago gure biologia. Horregatik umeak etortzen dira baliabide batzuekin mundura. Bata da, esan duguna, negarra da bat, deitzeko eta esateko, mesedez lagundu, irriparra, horrek eragiten du norbaitek ere maitatzea, zaintzea, gero hartzen duzunean hilabete bateko ume bat, 2 hilabeteko, eta hori nola gelditzen diran, nola akoplatzen diran, zure gorputzean, da beste sistema bat, norbaitek besarkatzeko eta eusteko eta eukitzeko. Orduan, hemen dugu lehenengo elementua horregatik, umeak sentitzen badira arriskuan atxikitzen dira. Atxikitzen dira, defendatzen duten helduarekin. Eta hau izango da importantea beste adinetan ere bai. Hau da, ume jakin behar dute, benetan behar bat dutenean, gaizki daudenean, arriskuan daudenean, badakite, jakin behar dute, hor egongo dala, heldu hori lagunduko diona. Fidagarria da heldu hori. Badakite, adi egongo dala, entzungo dula, eta erantzungo diola modu sentikor batean, eta baitagarri batean. Hau da funtsezkoa, sensazio hau. Ni badakit, ez nagola arriskuan heldu hauekin. Nire buru osoa ez dago arriskuan. Eta zerbait gertatzen bada, hor daude. Hau da bia puntua. Orduan, guzti hau ematen bada, eta horra sentitzen bada seguru, nola da, 3 urte inguruan, etorriko da banaketa. Hau da importante, horregatik esaten duen atxikimendu dinamika dala hasieran, baina atxikimendu seguru bat baldin badago, ondorio logikoa izango da, banatzea ere segurtasunean. Zailtasuna handirik gabe. Hau da, eta hor, entortzen da, bigarren eraikitze bat identitate mailan. Lehenengoa da naiz, bigarrena urte batetik 3 urtetara izango litzateke ni naiz. Hau da, ni ja bereizten du nire burua, ni ez naiz zu, ni naiz beste bat, zu zara beste bat, ja bereizten naiz. Adina esaten duanean, badakizu ez bada matematika, horregon, daude ritmo desberdina, da goza progresiboak, hau juten da gertatzen, baina 3 urte inguruan, badakigu nola da, horrek lortzen dutela gozak baldin badira, pixkat ondo, nola da, prest daude banatzeko erresago, nola da, beraien burua ja bereiztuta dago bestearen gantik. Orduan, hemen daude bi dinamika, eta hau bizitza osoan dugu, eta da, ni beldurrez banago, inseguru banago,
zer egingo dut atxikitu egingo naiz. Bilatuko dut atxikimendua. Jarriko ditut martxan atxikitzeko mekanismoak. Seguru nago, orduan jarriko ditut martxan esploratzeko mekanismoak. Jolasteko, juteko, urrutira, experimentatzeko, bai, biak nola da, bat aktibatzen bada ezin da aktibatu bestea. Horregatik oso importantea izango da, nola eman segurtasuna aurrei, zertarako gero, beraiek, kapazak izateko, esploratzen, experimentatzen, autonomoak izaten. Bai, eta hemen dago beti guraso bezala zailtasun bat. Eta kontatuko dizuet adibide bat, ikusteko nola arriskoa ditugu, oso intentzionarekin, batzutan, babestu egiten dugu asko hor bat. Nik estena bat, bizi izan dudana, gela batean, 2 urtekoen gela batean. Bueno, aurrek egin dute ja egokitzapen prozesoa, ez egon dira gurasoak, ez dakiz zer, baten bate pasadu pizka gaizki, bestela, baina, eta hau da, gainera da, gela bat, aurrak juten dira bakarrik goizez, talde horretan. Eta hau da, juten dira, eta ja aurrak batzuk gurasoek usten dituzte, agurtzen duten, eta gelditzen dira, nahiko lasai daude horrekoren. Baina agertzen da, eta bat, mutiko batekin, besotan. Besotan, eramaten du, hor, eta venga, besotan, ez dakiz zer, bestea, erakusten, begira hor, bestea, venga, guaz hemen, jamanoa. Bueno, venga, gelditu zaitez, venga, utziko zaitut eta hemen geldituko zara. Venga, eta bestera, hartzen du eralaxe. Venga, gelditu, bai, venga, ez duzu nahi, ez dakiz zer. Umea azkenean negarrez, ez dakiz zer, azkenean janden izan, venga, bai, gelditu nerekin, gaita azkenean animatzen da eta jausten dira nereari, negarre egiten du pixka eta desagertzen denean egia esan izitzen da eralaxe, dago hande inokin. Eta adibidez, mutiko batek ez daukana batera iniziatibarik. Beste guztiak ari dira experimentatzen, eta hau ez, hau gelditzen da. Ikusten da, oso intentzioa, gurasoek hitz egin diote asko, arrazoi asko eman diote, dena azaldu, nola egiten dan dena, orduan da mutiko batek hitz egiten duena super ondo. Baina dena deskribatzen du, dena daki, bakarrik eraikitzen du. Hori bai, estruktura duen guztia egiten du primeran. Baina ez da kapaza espontaneoki, bota, salto, karrasika, korrika, bota dorre bat, ez falta zailo hori. Zer esan nahi dut honekin? Ikusten duzue, dena ez dala bakarrik babestu, gehiago eman, ez dakiz zer, da nola da neurrian. Eta horrein saiatuko naiz agertzen, nire ikuspegia, hau da ikuspegi bat. Eta nahi baduzue, azalduko dut pizkat hau, eta hori zilduko naiz pizkat. Nahi baduzue, da oso eztabaidagarria, asunto hau, atxikimendu eta banaketa. Bueno, orduan, hau da, batzutan pentsatzen dugu, nire umea babesten badut asko, oso segurua egongo da. Baina ni babesten badut asko, eta ni juten ez adibidez ikastola, eta eguna pasa, eta ni zalantzak adierazten baditut usteko, zer esan nahi du? Esan nahi du, arriskoa dagoela. Umearentzat, nire aita, beldurrez dago, beraz, arriskoa dago. Eta gainera, defendatu behar nahuena, zalantzan baldin badago, esan nahi du, hori dagoela oso, orduan, atxikitu egiten da, ez utzi hemen mesedez, zenzu, ez haude seguru, ni usten leku honetan. Orduan, aur horrentzako oso zaila da, esatea geldituko naiz gustora. Guraso horrek, heldu horrek, transmititzen badi umeari, begira ze handereño majoa, ze lekua goza, ze gozoa dao, ze suerte, ze jostailu, berdakizer, zu gainera ni badaki gaitasuna dituzula ondo pasatzeko, hemen, venga, hemen gelditzen zara, venga, musu handi bat, bakoitza bere estiloan, daude basatxutxonez menos, bakoitza bere estiloan, eta venga, agur, listo, pasa dute, prozeso baten ondoan, egon da prozeso bat, egon dala, igual pizka gaizki pasa umea, bestela egon da horra eta, baina momentu batean ja, zer da hemen importantea? Momentu batean ikusten dugula, umea ja garatzen ari dela gaitasunak. Gaitasunak zertarako, autonomian ere segurtasuna eraikitzeko. Hau da, ja ez da pasa behar helduaren bitarte segurtasun guztia. Umeak ere eraiki dezake segurtasun maila bat, zati bat. Nola? Jolasten. Azten denean jolasten. Hori da beraien erramienta nagusia. Azten dira mugitzen, jolasten. Eta jolasten aurkitzen dira ondo.
izaten du, ondo nago, nire helduak ez du ezer egin behar, nik ere egin dezaket ondo sentitzeko. Noski, hau guzti hau errespetatu badugu, prozeso bat, zer, gero, albada, egoten 8 ordu, helduen gandik urrun, zaindu behar da guzti hori. Baina neurrian eta zaintzen badugu guzti hori, horren barruan, konfiantza eduki dezakegu beraien gaitasunetan. Ordan niretzat, hori egitea, ez da ez errespetatzea horra. Nire ikuspektik da aldrebez, da errespetatzea horraren gaitasunak. Ez badugu konfiantza berarengan, ez dugu askatuko, esango dugu, karo, seguru gaizke gerituko dela. Karo ez da kapaza egoten ni gabe. Ordan horregatik ezin naiz jun. Bai, horran, karo, horra jasotzen du hori, karo, ni ez naiz kapaza, ni zer egingo dut, nire heldua ez badago. Bai, ordan, atxiketu egiten dira biak. Hor oso zaila da, hori galditzea lasai. Bai, orduan hemen ikusten zuen da oreka bat, lehenengo bai hori bai, beti, gero frustrazio hori egoteko, lehenengo aurra sentitu behar da oso beteta. Bizitzaren hasieran bete egin da, ondo, helduaren presentziaz, afektuz bete egin da. Bai haundi hori jaso du, sendo dago, bai horregatik jun daiteke, kanpora. Bai, hori da ondorio logiko bat. Baina, hori egon behar da, heldu batek baimena ematen diona, juten. Bai, hori ere importantea da. Ez badiogu baimena ematen, beraiek ere gelditzen dira. Bai, orduan da mugimendu bikoitza, horraren eta gurea. Ez da bakarrik aurrain, ez da horra banatu egiten dana. Bio banatu egiten gara. Eta gu ez bagaude prest, umea oso zaila du, mugimendu hori egitea lasaitasunean. Bai, baina gogoratu, hau dago, bestea badago, zaintzen dugun burumea, presentzia egokia ematen diogu, karo, gizajoa, baldin badago 8 ordu ikastolan, gero ekuten detxera, eta zaintzailearekin, segurasoa daude lanean, ez dakiz zer, gizajoa ez du, iaia ez ditu bere helduak berarekin, ez dakiz zer, orduan, bueno, ez du zentzuri beste guztia. Lehenengo beti izango da, eguneroko bizitzan, benetan zaindu, umea. Eta zaintzen bada benetan, gero, aldako zailtasunen aurrean, beraiek sortu ditzakete baliabideak, progresiboki. Hau izan behar da progresiboki, noski. Bai, bueno, nahi uste gelditzen ez pizkat hemen, nahi baduzu ez zerbe komentatu honetaz, atxikimendua, banaketa, gai honetaz, nola ikusten duzuen, edo segurtasunaz, bizitzen ez pizkat, edaten deturen, bai? Zaila da, hitzegitea. Posible da ez egotea ados, ikusten honekin. Ni badaki dedikara gaiak potoloak, guraso bezala, gainera, ez? Bai, zen, mikrofona bai, Ez da, gehiago dudabat, umiekin agur hori esaterakoan, espediterakoan eta sortzen dien ritualak eta zer garrantzi dauken. Hor batutan marea hau txinez, umiekin beti ritual bat sortzen dabe, ez dakit hori jarraitzu behar dan, edo benetan garrantzia daukan, bueno, ez dakit, ze garrantzi daukan horrek. Bai, hori, a ber, nik uste dut ni beti esaten dut gurasokin eta batzutan gugitzapen garaiaren inguruan, egite ditugu lanak gurasoekin, eta horrela, eta netzat badago gozi importante bat, eta da, usten ditugunean aurrak, mode egokian utzi. Deslogo gauza bat egin behar ez dana, hori bai, da jutea izkutuan. Hora, begiratzen ez dunean, konturatzen ez denean, orduan aprobetxatu eta jun. Ez, aurre egin behar zaio zailtasunari. Hau importantea da. Doluari egin behar zaio aurre. Bai, aurre igual pixkan lehenagar egingo du. Banaketan, ojo, porque egin bada prozesua, hemen zer da importantea? Lehenengoa zer importantea da jakitea umeak egin dula prozeso bat, segurtasunean, eta ja baditula baliabideak bera gelditzeko hor. Hau da, hor bat benetan, blokeatuta badago oraindik, pentsatu beharko da bere nola egin, baina ja baldin baditu ja bere baliabideak, ikusten da, handaien zen zu, eske juterakoan gero ja, primeran egoten da, eta askotan horrela, baina normala da, momentuan, asaltzea dolua. Gu helduok egiten dugu, agurtzen dugunean pertsona bat juten dan ez daki nora, ez daki zer, batzutan negar egiten dugu, ez daki dago emozio bat, sentimendu bat, orduan ume txikik ere badute banaketa momentuan. Orduan hor,
zuk esaten duzuna gauza bat da, esan dudan estilo hori norberarena, baina negia da ez dala luzatu behar. Hori da importantea, argi izan behar da, estiloa. Batzuk dira oso, venga, pues bueno, en plan casero, pues listo. Baina nahizu, afekto handia egon daiteke hortan. Osea, ez da hori, da estiloak dira. Eta bestea, pues bueno. Baina, egin behar ez dara da, hori banoa, orain esaten da, ni adibidez hori ez dut ikusten, aurrak esan behar dula, gu jun behar garen arraiz. Nik ez dut uste, aurrak ez zindu esan. Galdetzen badiozu esan modu ez jun. Ez diogu galdetu behar, transmititu behar diogu segurtasuna. Segurtasuna zertan? Dauden helduengan, espazioan eta berarengan. Esan, ni seguru nago bere arazea hasiko zarela jolasten. Zuru zara, hau seguru bat, autonomoa, ni badaki. Ez daizula gustatzen gelditzea, ez ani jutea, eta niri ere ez, guzti hau ez diogu zango, alako rollo. Hala, transmititu behar zaiona, ez? Horregatik rito horiek izan behar dira oso pa. Baina argi izan behar da, jazta. Azten bagara zalantzan, nik ikusi dut batzuetan, askotan egon naiz, halako momentutan, eta ikusi dut aur bat, ama, berekin dagoen heldua, eta hor rata sartu, eta bardan jazten da umea pixkator, eta heldua, banoa, bai, ondo gelditzen zara, bai, eta bestean, bai, baina, bai, ez da. Karo, nola bukatzen da hor, azkenean, negarrez, ez jun, eta ikusten zu bat zegoela prest, ez? Bai, orduan niretzat, erritoak bai, zentzu hortan, agurrera bai, ez jun, aurre egin egoerari, hori importantea da, zen kudeatu behar ditugu gure sentimenduak eta gure emozioak, ez dugu engainatu behar. Bai, da momentu bat, nun mina sentitzen dugun biok, baina jasangarria den mina, hau da importantea. Jasan egin dezakegu mina hori, gainditu dezakegu, bai zu eta bai ni. Baina bai. Nire kostatzen zait, noski bai, ez noa pozik esaten, hase ondo gelditzen zarela. Baina, min pizka dokat, baina pozik nago ere, zer ikusten nahi zu, kapaz izaten ari zarela, juten pizkanaka kanpora, besteekin egoten, jolasten, eta bueno, ni nahi detere hori. Hori da, argitu behar duguna, helduko bestera. Nahi dugu hori? Ala ez, edo zalantza dugu. Zalantza badugu, hor bai, zer da zaindu behar duguna guraso bezala, eta horregatik ere, da elkarlana profesionalekin, da zaindu espazio hori, zaindu leku hori, karo, nik ezin dut utzi nire aurra leku batean, ni benetan fidatzen izena, fidatu behar naiz. Jakin behar dut, ezagutu behar dut nire ikastolan nolakoa den, zer egiten da, nola tratatzen dituzten aurra, ze aukera dauden, hori bai, noski, dugun eskubide bat, ez? Baina fidatzen ba naiz, gero ja, bestela ez eraman, ez eraman handea, itxoin zu seguru egon arte, ez? Bai, baina bai, errituak zuen estiloa, baina ez luzatzeko, baizik eta zuen familia, zuen sistema, hori da lo egiterakoan bezala, bate kontatzen dukuin bat, bestea besti bat, bestea ez dakiz zer, erritual batzuk egon daitezke, baina ez da interesgarria luzatzea. Kontatu amari puin. Pues ez, kontatuko dizut bat, edo bi, ez dakit, adosten duzuena. Eta kitxo, jazta, hori da, adostu nola agurtuko garen. Bai, bale. Batez ere honegatik, kontuan hartu, zuek segurtasunez adierazten baduzuek, arrisku badago. Umeentzako. Arrisku badago, ezin dute esploratu, ezin dute aktibatu esplorazio mekanismoak. Eta ja, pixkanaka batez ere 2-3 urteetatik horrela interesatzen zaio ja aktibatuta aukitzea zeharo mekanismo horiek. Hau da, 3 urteetatik horrela autonomia bidea egon behar da zeharo zabalduta. Horrek suposatzen du atxikimendua egon behar dara ja burututa. Eta bereizketa ja ere nahiko argi. Zaten dugunean bereiztuta dagoela eta banatu dala, ez du esan nahi jundaiteke da dozen modutan. Baldintza badaude eta bar, baina esan nahi dut, 3 urtekoek ez dituzte beste zaitasunak ikasturte hasieran, hori badakigu. 2 urtekoek bai, zergatik zen, 2 urtetan oraindik ari dira txikimendu gora bera,
oraindik ez dute zeharo eraiki beraien bereizketa hori, orduan horregatik oraindik kostatzen zaie. Horregatik egiten dira prozesoak eta jartzen dira baldintza asko laguntzeko banatzen, seguruak sentitzeko. Horregatik zaindu behar da asko momentu hori, egiteko segurtasunean, banaketa momentu hori 2 urteko egin, pizka zaindu daiteke hasieran ere bai, hobedadea da, deno bezala, juten garenean leku berri batera, orduan zaindu, baina ikusten dugu bere alaxe moldatzen direla, gehienak. Bai, zergatik zen, ja nola da, beraiek ja dituzte baliabide egiteko banaketei. Bai, egiten erantzun dizuan, bai? Edo... Bai, esan gehiago hori agurra ikastola eramaterakoa, baina, bai, erantzun duztazu ze etxean nik egartzotena da, ritual horrek sortzen dena batzutan luzatu itxen dugula. Eta, bai, igual azkenean gure inseguridadean gaitxik da, ez zubian gaitxik. Dikuzu bai, ez da. Jarri dozuna dibidea ipuinana, hori, gabian, 2 ipuinez, azkenean 4 ipuin. Bai, azken finean, denok dugu historia bat banaketarekin, nola da, eta helduei batzuetan kostatzen zaigu ere, eta horregatik ere kostatzen du esatea ja, bukatu da, zen da banaketa bat, guretzat ere bai, eta batzuetan segun nola gauden gu, zen hemen adibidez beste elementu importante bat izango da nola gaude, mea zaintzen dugun helduok, hau askotan astutzen da, zen betitze egiten dugu, badago metodo bat, ez dakiz zer, teknika bat, lortzeko, ez dakiz zer, umeekin, edo hori, baina batez ere lehenengo oinarria da nola dauden umea zaintzen duten helduak. Zen ez bagaude ondo, oso zaila da zaintzea behar den bezala ume bat. Orduan lehenengo nola ala gure pertsona nahiko ondo egon behar da, nahiko, utzi horretan. Mira, hau da, Winnicott horren beste konzeptu bat oso, netzat oso egokia. Bera, hitz egiten zuen, nahiko ona den ama. Beraiek erabiltzen duten ama beti, porque, garai hortan, zen ama, zen irudia. Nahiko ona den ama, ez ama perfektoa, edo ama oso ona, nahiko ona. Eta nik zu kontzeptu hori balio digula, beti, nahiko ondo, nahiko zea, zergatik gizakio garelako, eta gizakiok ez gara perfektuak, akatsak ditugu. Orduan, komentatu zuen hortan, batzutan kostatzen zaigu. Gu ditugu ere gure zalantzatxoak, gure gauzak, batzutan, azken finean, gu nahi dugu, gure umea egotea gurekin, ez dakiz zer, kostatzen du batzutan. Baina nik uste jakin behar dugula, proiektatzen baitugu zalantzak, zeak eta bar, eragiten dugu pizkat nahasketa, ez da garria izan behar, baina berez nahasketa pizkat sortu dezakegu umearen gan. Azken finean ez dakiela oso ondo zer gertatzen ari da nor. Eta gainera, gauza bat, eta hemen lotuko dut beste gai batekin zuek aipatu duzuena, eta da emozioena. Hau da, nola kudeatu emozioak, aurra jartzen direnean urduri, haserre, ez dute nahi, ez dakiz zer. Pues justu, karo, ume txikiek eta urte batekin, 3, 4, 5, 6, 7, 8 urtekin ere bai, oraindik aurrak dira, bai, beraiek kostatzen zaie kudeatzea emozioak. Dira emozionalak, batez ere 6 urtera arte. Emozioen bitartez funtzionatzen dute, ez dute pentsamendu logikoa. 6-7 urtekoak hasten dira, pentsatzen, logikoki, baina hasten dira. Orduan kostatzen zaie kudeatzea. Orduan zein da kudeatu behar duna, zein da lagundu behar dien aurrei emozio horiek menderatzen, emozio horiek beren neurrian jartzen, heldua. Guri dagokigu. Horrek esan nahi du, gu ez garela egon behar ere aurren emozioen pean. Umea, kriston bronka montatzen badu lortzen ditu gauzak. Areagotu egingo ditu emozio horiek, zen esango da, emozio hauek funtzionatzen dute. Edo, bera jartzen da urduri, jartzen da zerre, eta berarekin dagoen heldua ere bai. Eta jartzen da, bera bezala, ez? Orduan, areagotu egiten du emozioa. Orduan, umerekin dagoen heldua, kapaza izan behar da kudeatzen bere emozioak. Zu zaude oso urduri, zu zaude oso haserre, urduritzen oso, haserrazten oso pizkat, baina saiatuko naiz. Moderatzen, modulatzen nire erantzuna, zuri laguntzeko bideratzen zure emozioa behar den bezala. Horretik, rasontan, hauean jartzen bada, edaki zer, eta nirekin dagoen heldua, azten bada ere, urduri jartzen, eta orduan, bale, kontateko izkizutan barren ipuin, edaki zer,
pues, zer egiten nahi gara, disparatzen ari da. Ume horrek ikusten du, bere emozioen bitartez, aktibatzen ditula helduaren emozioak, eta emozioen nasketa, eta kontuan hartu, ume jaurrei, 3-4 urtekoi batez ere, gustatzen zaie emozioa. Aktibatzen badute emozioa, eragiten dute hortan. Eusten diote hori. Ja ez daile inporta zer dago jokuan, ez daile inporta janaria, kaka egitea, alo egitea. Ez, inporta zaie emozio hori. Sortu da. Horregatik ez zaile inporta nahiz eta izan kontrako emozioa. Baina zerretzen naiz, nola gustatzen zaio emozioa. Orduan, jolastu dezakete horrekin, hori gustatzen zaio, jolastea. Orduan, juten dia hortik. Orduan, ez da egia, beraiek badakitela, bera badaki oso argi du, eta zer, adin horietan zer dute argi, emozioa. Esaten diote, nire aitaren amari, nire helduari, esaten dio parkean, venga, baina bain, kontratzen zarete, hitz egiten diegula aurrei galderen bitartez, dema guztiak. Ja ez diegu inoz, esaten venga bagoaz. Nahi duzu jun, etorriko zara, jango duzu, lo egingo duzu, jasoko duzu, eta karo, zer esan dezakete, ez. Eta galdera badago, ez esan daiteke. Eta karo, ez esaten du, eta bapatean ikusten dute, helduaren zerbait gertatzen da. Ai Dios, ez. Zein zen teoria behartu daiteke, ez, itzegin behar da berarekin, zein jarretiko diot, Pickler, Montessori, bestia. Mesedez esan bai. Orduan, karo, umea zer bizitzen du? Ez esaten, hau da gozada ba, ez? Gora, bera, bueno, venga, 2 minutu, venga. Baina gero etorriko zara baiez. Venga, ja, horren ja bai. Berriro galdera, noski. Ez. Venga, jungo, ze kaleti jun nahi duzu, venga. Nahi duzu kaleti, eta gero zuk irikiko duzu batea, eta gero zuk egingo duzu, eta gero zuk ez dakizer. Venga, seduzioa, Venga. Bueno, vale, venga. Bost gauza horiekin da, ados, jungonez. Bueno, pizkat exageratzen nahi naiz, bueno, ezen beste, sortzen ganadako saltxatan, ez? Di adibidez. Horrein adibidez nik uste dut zer nahi dugu, gu nahi ditugu, nik uste dut, pedagogia hauekin, eta ojo, ni defendatzen ditut alako pedagogia zabalak, eta aurrari espazio eman, eta iniziatiba eman, baina, entzuten da bai? Baina, batzutan, bukatu behar da, banaketa behar da, pixkat esatea, bale, pues jazta, honetan begira, jaman dizutok adibidez parkearena, esaten duzu, bueno, pues, abisatu hau txiki bati, juten zaitez. Bai, entzuten da ez? Bueno, pues, aizu, abisatu behar zaie, ez? Aizu, bira, hemendik denbora batetan ja joango gara, ordua izango da laizter, ez dakizer, azkeneko kolumpiak, azkeneko ez dakizer, eta bar, bai, zaindu gauza horiek, bai? Baina zaindu baduzu, euki badu denbora, zen garo, ez badu euki denbora, gizajoa, eramaten zu 5 minutu, pues arrazoia du bera, kontra egiteko, baina errespetatu duzu bere denbora, abisatu diozu, kontuan hartu dezak, oran lasei esan dezakezu, orain jaba, bagoaz, bazen. Eta bera esan dezake ez, eta gu ez, ja ez, guazen. Eta azerretu daiteke, baina guazen. Esan da emozio bat, azerretzea, ez gara egon behar ados, derrigorrez. Bai, orduan, errespetatu zaurra, errespetatu jolasteko garaia, hau da importantea, arau bat frustrazio bat jartzeko, errespetatu behar dugu lehenengo, bere jolasteko aukera, bera ondo pasatzeko aukera, gurekin egoteko, ez dakizer, guzti hori baldin badago bermatuta, gero, lasai agertu daiteke frustrazioa edo muga. Guzti hori baldin badago, ezin daiteke mugaz bakarrik hitz egin. Afektua eta aukerak badaude, gero frustratu daiteke. Aurrari beti esango diogu bai, hau oso importantea da. Hau da, beti errespetatuko dugu aurraren pertsona. Hori beti salbu. Baina aurrak egiten duenari esan diezaiokegu ez. Egiten duenari. Ez aurraren pertsonari. Zuzara, betikoa, ez dakizer. Eta beti errespetuz eta beldurra eman gabe aurrari. Ez eman beldurra. Ez lortu gauza beldurtzen aurra. Bi elementu horiek dira funtsezkoak, errespetua eta beldurrik ez. Bai, afektua eta estruktura, eta legea, eta gaua. Biak behar dira. Baina afektua, errespetua eta beldurra, dira oso importanteak akonpainatzeko, aurra, baina bi norabidetan.
Hau da, aurrek ere errespetatuko gaituzte. Hori ere importantea da. Azkeneko garaietan, batzuetan, igual mengo bati gertatzen zaio, pues badaude horrek jotzen dutena, bere heldua, ez? Erreserbatzen dira eta jotzen dute. Eta batzuetan usten zaie, ez? Ez zaio utzi behar. Errespetua da denon artean, familia honetan, errespetatzen gara. Ez dugu min ematen, ez dugu kalte egite, gau, lehenengoa gu errespetatu behar dugu, lege hori. Guk errespetatzen badugu lege hori, exigitu dezaiekegu gure aurrei gauza bera. Ez, zuk ezin hauzu jo. Haserretu zaitezke, baina adierazi behar duzu beste modu batean. Bai? Ez jotzen. Hori argi. Eta gero, beldurrarena. Ez eman beldurra aurrei, baina ez euki beldurra. Jarriko izut adibide estremo bat, baina erreala. Hau zen, mutiko bat, bi urtekoen gara batean. Zen horietako bat, moto bat. Horietako bat jotzen zuena, suntxitu egiten zuen dena, ezakizer, oso urduria. Eta mutikoa esaten zuten bere gurasoek, lo egiten zula, bere hoetxoan, benetako mailu batekin. Eta esaten zuten, klaro, eske ezin diogu kendu, eske jartzen da. Jarri dadila denun bezala, baina nola utziko duzu egiten benetako mailu batekin, bi urtekume bat. Baina gurasoiek beldurra zioten, bere reakzioari. Ez duki beldurra zuen umei, beraiek ez dute somatu behar zuengan beldurra beraien emozioei. Entzun beraien emozioak kontuan hartu, eta bai, horren arabera erantzun. Ez erantzun errespetu gabe, baina ez erantzun beldurrez. Erantzun behar duen hortan. Eta behar badu bai bat, behar badu ez bat, pues ez bat. Baina egiten duena, hori oso importantea da. Egiten duena izan daiteke egokia edo ez egokia. Hemen aipatzen zenuten bestitz bat interesgarria akonpainatzerakoan, eta askotan erabiltzen da, eta nik uste dute itzulpen agian pixkat distorsionatua, da aurrei beti esan behar zaie dena modu positibo batean. Zer da positibo? Esan nahi, aurrek pixkanak ere jaso behar dute, egiten duten guztia ez dala egokia. Mina ematen badu, jakin behar du, mina emateak, sortzen dula ondorio negatibo bat beste batengan. Bai? Orduan, nik uste dut, argi eta garbi esan behar zaio begira. Begira nola utzi duzu laguna, dago negarrez edo dago gaizki, bai zuho duzulako. Baina jazta, gelditzen da hori da importantea, ez zu sana, ez dakizer, aurra mehatxatu, aurra beldurtu, da izpilu argi bat. Ez egin hori. Eta gainera, bere alase eta orain bai sartzen dala erantzun positiboa, da, izana negatiboa, baina bere alase jartzen diogo aurra maila positiboan. Egin duzu hau desegokia dana, baina zuk egin ditzakezu gauzakillo bat positiboa. Jo duzu, baina zu badakizu jolazten jo gabe, zuk egiten dituzu saltoak, zu begira, badakizu egiten dakizer. Orduan bai, orduan jartzen dugu horra bere gaitasunetan, eta ematen diogu bidea. Ezin duguna da bat utzi bakarrik ezetzaren aurrean. Hau bez eta kitxo, gaizki egin duzu eta kitxo. Ez, bere alase erakusten diogu, gaizki egite horrekin komunikazioa harremana ez dala mosten. Bakarrik gelditzen da ekintza horretan, eta erantzun badu, mezu bat dauka, ispilu bat dauka, hau da, zentzua ematen diogu horra egiten duenari, balore bat ematen diogu, erakusten diogu egiten duenaren ondorioa zein den. Horrak kokatu behar dira, zein naiz ni, esaten genuna, naiz, ni naiz, zein naiz ni, zer egiten dut nik, egiten dudana zer zentzua duen, nik egiten dudana zer sortzen duen, jaso behar dute hori, bestela ezin dute argitu. Zer egin, zer ez egin, zer egin daiteke eta zer ezin daiteke egin. Baina guzti hau egin behar dugu, importantea da nola egiten dugun, nola erantzuten diogun aurrari, hori da zaindu behar duguna asko. Lehenengo esan duguna, eman eta ematen bat diogu, bera behar duena, gero lasai-lasai, mugatu edo frustratu behar denean. Frustrazio araua, nik komentatuko dizuet, guk erabiltzen dugu psikomotritatean, deitzen duguna frustrazio legea. Frustrazio legea da, bai baina ez, ez baina bai, deitzen diogu. Hau da, zer da frustrazioa? Frustrazioa da, ez da erreprimitzea. Frustrazioa ez da errepresioa. Errepresioa zer da? Da, ez errespetatzea aurraren beharra. 2 urteko, 3 urteko, 4, 6, 7, 8 urteko horrek jolastu behar dute. Mugitu behar dira. Orduan, ezin diogun esan da, zu beti egon behar zara lasai, geldi eta karrasika egin gabe. Beti.
Hori da represioa. Gaizki dago mugitzea, gaizki dago karrasi egitea. Hori dago gaizki, inoiz ezin da egin. Hori da represioa. Frustrazioa zer da? Frustrazioan saiatzen gara errespetatzen aurrak egitea. Baina frustratu egiten dugu nola, noiz, nun, adibidez, imaginatu. Zuen aurra, berdindu adina, azten da etxean botatzen airetikan egurrezko piezak edo harri batzuk, edo ez dakiz posible da, ordan hor dago, ekintza bat berez ez dagona gaizki, da botatzea. Ordan hori errespetatu dezakegu, baina ez nola egiten ari da. Hau da, ordan posible dugu esatea nueari haizu, ez bota egurrezko piezak. Mina hartu dezakezuzu, mina eman dezakezu, edo puskatu dezakezu zio zer etxean. Baina begira, eta karo, hemen guraso bezala, eduki behar ditugu ere prestatuta materiala, jostailuak, aurrek bideratu ahal izateko beraien beharrak adinaren arabera, hogei dala importantea. Bai, juten gara parkera, mendi, iraundatzara, guzti hori da zaindu behar duguna. Eta etxean ere eduki behar ditugu materialak eta gozak aurrek ere jolastu ahal izateko. Horregatik frustratu dezako, bira, pieza hauek ezin dituzu bota, baina bera, hemen ditugu goma eskumazko pilotak, ez dakizer, zenbait gauza, bota ditzakezuna, jolastu dezakezu botatzen. Bai, hori bai, nahi baduzu bota gauza, bega, guazen jolastea botatzen. Eta denbora badugu eta guaz badugu partekatu dezakegu, guazen bio botatzea, sartzen dugu kaja horretan, ez dakizer, bihurtu dezakegu komunikazioa eta jolasa, bere beharra. Bai, baina frustratu dezakegu, baina egurrezko piezak ez. Eta berriro nahi badu bota, esan behar dugu ez. Hori ez dizututziko. Baina beti dagoelako arrazoia, hori da importantea. Normalean zeratik da kaltegarria. Berarentzat, besteentzat, hori da batez ere inporta zaiguna. Ez da egokia berarentzat edo ingurukoentzat. Bai, horregatik nik esan dizuet, zaintzen baduzue zen umea, zaintzen badituzue bere aukerak jolastu ahal izateko, egoteko, esperientziak ukitzeko eta bar, gero iristen denean momentua, lasai, posible da, frustratzea, eta egokia bada egiten ari dana. Baina beti zaindu bat duzue. Bai, biak egon behar dira beti. Ez da bakarrik agua jarri dakiko. Bai, bueno, honetaz zeo zer nahi duzue, frustrazioa, araua, legeak. Bai, eske buitu zait eta galtzen da, ez? Bai, eta hau pizka gora, Bale, hor bai, hobeto, eskerrik asko. Bai, Zuk esan duzu, frustrazio hori lasai edo ez hori lasai, askotan momentu hori eta lasai ezaten konflikto momentua izaten dena egiten zain. Bai, hola da. Bai, eske, karo, aurra jartzen gaitu zailtasunetan, ez? Bai, egia da, eta bai, horregatik, a ber, noizbenka gertatuko zaigu, nire esan dut, ez gara perfektuak eta noizbenka humanoa gara, eta aurrek ere jakin behar dute hori. Noizbenka, ikutzen badute gehiagi botoia, sakatzen badute gehiagi, gu ere, baditu gure muga. Hemen zer da importantea, ez pasatzea sistema bezala. Hau da, noizbenka gertatzen dela, nire beti esaten, beti ere dugu denbora barkamena eskatzeko. Desegokiak izan bagara. Eta barkamena eskatzea horretik, ez digu kentzen autoritate sano hori. Ez aldrebez, ematen digu autoritatea, zen horretzen, egira heldua. Baina nire beti esaten, onartu dezakegu modu desegokian, agian erreakzionatu dugula, baina desegokia izan dela berak egin duena, hori ez da kentzen, horrek aprobetzatzen dute, errudun sentitzen garenean, orduan ez, baina, bai, egia da ez da erreza, baina baldin basaudete bikotea basarete, edo bi pertsona baldin basaudete zaintzen dunean eta hori, hor bai importantea dela ere, zuen arteko komunikazioa eta elkarlana. Bat dagoenean pixka gaindituta, hor agertu beharko litzateke lasaiago dagona. Hori, txandaka egin, errelebo, pasa makila. Bai, bestela, bai, horregatik batzutan, zaitasun handia bada nik betzaz, ez dakit, kalean, bi urteko hor bat, pataleta garaian, eta hori, ez dakit, euria egiten, autobus hartu behar zu presa, eta botatzen da lurrein, ez dakit zer egin, alduzuna.
Zer esango dizut? Pues ez dakit hartu hemen, eraman dena, venga, entranero, ez dakit, zer ditxoin, pues ez da momentua ere soluzio egokia aurkitzeko, da atera, egoera horretatik, eta gero zerbait ez egokia gertatu bada, pues gero saiatu etxean buelta ematen horri. Hori bai, ez utzi inoiz zerbait itxi gabe. Gero bilatu momentua, edo arkana eskatzeko, hitz egiteko, zer gertatu da, nola zaude orain, igual pasan ez, igual beldurra eman dizut, ez nuen nahi, beti ez utzi gauzak horrela, gaizki bukatzen, esan dezakegu, txikiekin bukatu behar dira ondo, gauzak beti, geroago. Orduan, eta bestela, bai saiatu guri dagokigu saiatzea kudeatzen. Horregatik barneratu behar dugu gauza bat, barneratu behar duguna, batez ere 6 urtetatik bera. Ja, hemen zaudetenok, 6 urtetatik gora, egia da, beraiek ere, badakitela gehiago, eta bai pentsatu dezaketela egingo detau hau lortzeko, ez dakiz zer, baina 5-6 urterate ezin dute. Jakin behar duzue, batzutan ematen du baiez badakitela, pentsatu dutela, orain egingo detau, zer gaur justu, nire ama dagozo nekatuta, ez dakiz zer, eta egingo diotau. Ez da horrela. Bera izango da, justu, gu gaude gaizki, emozio dago giroan, gu ez dakiz zer, urduri gaude, bera urduri jarri da, sentitu du zerbait, eta horregatik ere, baina haur txikiek ezin dute pentsatu. Eta bai, egiten dute horrela, baina ez pentsatu dutelako. Horregatik ere hori da lehenengo zabat barneratu behar duguna. Ez proiektatu haur txikiengan gu pentsatzen duguna. Duon pentsamendua. Ez da horrela. Mekanismoak dituzte, baina ezin dute pentsatu. Eta hori da pentsatu behar duguna beti, egin duna, baina ez dute egiten nire kontra. Horrek ez dute egiten gu izorratzeko. Ez da egia. Gu sentitu gaitezke horrela, eta horregatik proiektatzen dugu batzutan beraiengan. Horregatik, heldu bezala barneratu behar dugu hori ez, guri dagokigu saiatzea kudeatzen gure erreakzioa. Nik esango nuke, printzipio badala, saiatu behar gara ez erreakzionatzen, alba da. Ez bada egoera larria jentea, saiatu beti kontatzen, esaten den bezala, kontatu, pixkat, eta esan, ez erreakzionatu, baizik eta egin, aktuatu. Hau da, horrek egin du zerbait, nik erantzungo diot, zerbait baliogarria dana beraz zeozer ikasteko, edo zeozer jasotzeko, edo zeozer argitzeko. Baina, zergatik zen erreakzioan, batzuetan egiten dugun bakarra da, ez erantzun aurraren emozioari, ez egiten duguna da bideratu gurea. Hau da, ninago urduri, ezakit, ez nago, ondo eta gainean ere aurra, egin du ez daki zer. Orduan zer egiten dut, ematen diodan erantzuna ez da beraren gatik, da nire gatik, ni deskargatu behar nuen emozio hori, eta tokatu zaio. Baina ez da egia egiten ari naizela beraren gatik, bera ez daki zer ikasteko, ez da egia. Kasu horietan, zer ikusi dauka gehiago gure buruarekin, eta hori da lortu behar duguna benetan esaten erantzuten ari naizela benetan da berarentzat, edo benetan kontuan hartzen ari naiz bera, edo izan da nire behar bat. Baina horregatik hori, hemen oso importantea da, ez denean zaitasunetan. Zen, askotan, karo, bilatzen dugu zer egin zaitasuna dagoenean, eta ez dira momentu horrexak. Nik esan hori ez dagoela beti soluzio ona. Baina, da batez ere ondo gaudenean. Hor landu behar dugu asko. Sendotu komunikazio horrekin, ondo zaudetenean. Ez bilatu dengo usten zen, zaitasuna dauden momentua bihurtzen badira gure bizitzaren ardatzan, hori oso negatiboa da. Hau da, nire horrekin harremana pasatzen da beti zaitasunen bitartez. Ez, bilatu nun sendotu komunikazioa, nun sendotu harremana. Ez du bezala ere bai, aizuek. Oso importantea da, distantzia hartzea. Hau da, beste printzipio importante bat. Hau da, zaitasunak agertzen denean batez ere errepikatzen badira, gertatzen badira askotan, esan nahi du zerbait gehiagizkoa dagoela. Eta normalean esan nahi du gehiagizko emozioa dagoela ja gure familian horren inguruan. Nizai janaria, kaka, esnatzerakoan, lo egiterakoan, eguneroko momentu horietan, sortzen direnean alako tensioak batzutan. Gehiagizko zerbait gertatzen nahi zegu familia bezala. Horregatik ez dugu aurkitzen soluzio bat. Bai, hor oso importantea da, baldin baduzue bikote, edo lagunen bat, edo zer,
hitz egitea hortaz, elaboratu behar da emozio hori, hartu behar da distantzia, zer gertatzen ari da. Ni nahi dut hau, baina gertatzen ari da, gero gertatzen denean behin eta berriro erortzen naiz, zer gertatzen ari da. Atzetan oso garria bada, noski beste maila da, zakit, bilatu laguntza teraputikoa, baina hori ikusten duzunean benetan familia dagoela, tensio batean ezin dara atera aurrera. Baina bilatu nun landu zure emozioa. Zergatik, zeren ez badugu geisten heldu dugun emozio hori, ezin dugu erantzun bat eman, ezin dugu pentsamendua martxan jarri. Pentsamendua eta gure baliabidea blokeatu egiten dira. Eta horregatik hanka sartzen dugu behin eta berriro. Gaude maila emozionalean ja. Eta horra egiten dunean hori berriro saltu egiten dugu. Horregatik lortu behar dugu distantzia hartzea, geistea gure emozioa. Ez badugu hori lortzen, behin eta berriro eroriko gara. Behin eta berriro. Horregatik bilatu behar dugu eta hitza irukitzea konfiantzazko baten bat eta hori oso importantea. Gero horrarekin ere bai. Bilatu beste momentu horiek, gustora gaudenean. Eta hori zen daiteke agian besteaz, obsesionatu gabe bai, ez dago ostean eskerritan duzu hori, ez da hori. Baina bai humorea importantea da, batzuetan ateratzeko egoera horietatik. Adibidez, aur hori zu da badakizu, juterakoan oera, esango dula, ez du nahi, egongo dala hor tirabira bat, aserreak, igual, gustora zaudetenean, posible da, hitz egitea horrekin, batez ere baldin baitu lau, 6, 7, 8 urte, eta bueno, a ber, gaur, mira, laizter izango da gure bronka, ez? A ber, gaur nola eramaten dugu gaur. Venga, ni saiatuko naiz ez dakizer, eta zuk egingo duzu hori, baina, a ber, venga, guazen, ikusiko dugu. Bai, zein da esatea, bueno, gertatzen zaigu, momentu zorrela gaude, baina ikusten duzunez, baina hori bai, zu egingo duzu hori, eta ni badakizu nola jarriko naizen, Osea, que venga, a ber, guazen. Da, azken finean zer da desdramatizatzea egoera horiek, oso importantea da. Aurren heziketan, guraso bezala eta horra zentzen ditugun helduok bezala, arrisku handi bada eta normala da, denoi gertatzen zaigu hori, da, gure aurrak direla, ordan proiektatzen dugu asko, gure afektu guztia, gure sentimendua, gure ametsak, dena dago gure aurrengan proiektatuta. Horregatik beraiek egiten duten guztiak eragiten du asko guregan. Emozio handiak orduan, dramatizatu egiten dugu asko gertatzen dana. Ondokoak egiten du hori, eta mira, baina gure aurrek egiten du hori, hori batek esaten zuen, hor batek ez dakiz egiten zuen, nire aurra egingo balu hori, emango niok ezaplastiko bat, ni ere zure aurra izango balitzen, bai. Horren, distantziarekin, beti ditugu soluzioak, baina gurea dagoenean, ai Dios, zergaten harrapatzen gaitulako. Orduan, beti, hori beti izango da nola jetxi gurea. Horra ez du jetxi behar, horra jetxiko du berea gu jeisten badugu gurea. Lehenengo heldua da, pausoa eman behar duna. Gu, aurra ikusten badugun batean juten gara ja desberdin, ez da magia, baina jazten dira gauzak aldatzen. Batean ja ikusten dute, nire guraso igual, esan dit gauza bera edo ezea, baina ja ez zegoen, ez daki nola, esan duguna, ja ez zegoen gehiagizko emozio hori, daki zer orduan, horrek laguntzen du aurrak lasaitzen. Gogoratu hasieran esan duguna, beti da gauza bera. Aurrak ikusten baitu bere helduak lasaitasunean nola hala, ikusten badu ez daudela hain urduri eta bat, sentitzen da seguruago. Seguruago sentitzen bada jeisten dira erreakzio emozional horiek. Hori da horrela, gertatzen da ez da magia, da egun batetik bestea, baina egia da gu desaktibatu behar dugula gurea. Hori da beti egin behar duguna. Gu desaktibatzen badu gurea, aukera dago beraiek ere hasteko jeisten. Adina hauetan, 6-7 urte arte, oraindik nahiz eta autonomia guki eta gaitasunak, egia da, oraindik heldua oso importantea da beraientzat. Helduarekin harremana, helduaren eredua, hau ere oso importantea da, eredua zarete. Batez ere 10-11 urte arte, gero ja, heldua ja ez da eredua, ja da, urrundu behar da helduen gandik, los viejos. Orduan, baina 10 urte arte, aurre konfiantza dute helduengan. Nahi dute heldua bezala izan. Garrantzia ematen diote heldua eta fijatzen diazko zer egiten duen heldua.
nola egiten du mendua. Claro, jartzen bagara zutan, jartzen bagara ere gure honetik aterata, eta bat, beraiek ere, alde batetik zuzenean zen jasotzen dute gure tensioa, eta horrek eragiten du beraiengan tensioa. Hori zuzenean, baina gero aparte eredua. Imaginatu ze eredua jasotzen ari diren. Eta hori ez dugu ahaztu behar, gure jokabidea, gure jarrera, nola hitz egiten dugu. Nola tratatzen gara ere helduo gure artean, eta bat, beraiek ari diren guztiak jasotzen. Eta horrek ez dute ikasten esaten zaiena. Ikasten dute bizitzen dutena. Emozioak, eta zer ez dira irakasten. Esaten, begira, triste egotea da horrela, pozik egotea da horrela, begira, ez da hori. Segun nola bizitzen duten alaitasuna, tristezia, haserrea, segun nola bizitzen dituzten emozio horiek, segun ze bizipenak dituzten, horien arabera kudeatuko dituzten modu batean edo bestean emozio horiek. Hori ez da irakasten, hori bizitzen da. Eta nire gurasoek tratatzen badute errespetuz, batzutan azaratzen dira, batzutan pasatzen dira, baina ikusten dut, aleginak egiten dutela, ez di zaintzeko eta beti daude hor, eta horrek aukerak ditu balore positiboak garatzeko, bere emozioak kudeatzeko, bere giroan kudeatzen dira emozioak, ez dira botatzen bestearen kontra, arma bat bezala. Ez da erresa, hori badakit, gauza bada teoria hau eta esan, baina nik uste dut, edo bezala barneratu behar ditugu alako ideiak, nola da, gertatzen denean alako gauzak eukitzeko guregan alako baliabideak esatea, aurra ez du errua. Badakigu, presa duzunean, goiz horretan duzu lanean kriston foioi bat, ez dakiz zer, benga guazen, pixka berandu gabiltza gainera, utzi behar duzu azkarik astola eta gero jun behar zuru bira, eta zaz, kolakau guztia botatzen du, den arropa goiti bera, gainera azten da negarrez ez du nahi, ez dakiz zer, ja, azerretzen da, berak ez du errua. Ezin diozu leporatu, hori da, badakit oso momento zaila da, baina egin beharko genuk, Pues esan zuen Álvaro, orduan, horregatik bai, humorea importantea da, humorea bai, ez ironia, ez ironia en plan, aurrari, erakizen, ironia ez, baina humorea, desdramatizatu jetxi, gu askotan ikusten ditugu, zaitasunak, kakarekin, jatearekin, loarekin, eta bar. Eta askotan ikusten duguna da, hori zentrala bihurtu dala, familia horren bizitzan. Eta denok, ez dut hitz egiten iaia beste gauza batetaz. Obsesio bada, lortu behar dugu, eske beti montatuko, claro, eske jazta, aurra ja, bere bizitzan oso importantea da montatzea bronka hori. Eta denok gaude hor, eta claro, eta denok gaudetxo egiten momentua. Eta claro, eske gertatuko da. Orduan, horregatik guk esatugun nire estrategietan, guk erabiltzen dituguna, deitzen ditugu zeharkako estrategiak, da nola lortu ez egotea gure bizitzaren erdian zaitasuna. Esan, bale, hori dago, momentu ez dakigu ondo nola egin aurre. Guazen ikustean nun gauden ondo familia bezala. Guazen ikustean bestearen gaitasuna nun gauden, noiz gauden ondo. Eta sendotu hori, zabaldu hori. Zen hor, azten bagara aurrera egiten, beste hori ere hasiko da jaisten. Seguru. Eta gero ja, gaina hobeto bagaude, soluzioak aurkituko ditugu. Zeia egongo gara lasaiago, pentsatuko dugu gehiago. Ez zentratu zaitasunetan. Ez dramatizatu. Hori bai dala importantea. Ez da, eskun, esaten dugu, deitzen dugu, eskun sintomara. Esaten den bezala, sintoma. Ez nire aurra ez du jaten behar den bezala. Eta hori da egiten du bakarra egun osoan. Janariaren aurrean egon eta eskan, ez, hombre, eta zer egiten du hori gertatzen ez denean. Jolazten du, bai, eta zer ondo pasatzen duzue, bai. Bueno, pues venga, bazen haber ere egitea hori. Eta zer egiten du janariarekin? Bueno, pues ikusiko dugu, lasai. Lehenengo hasi, ez? Bai, hori importantzia da, noski, baina lehenengo hasi ikusten, zer normalean horrek ez dutenean jaten, ez dutenean lu egiten, ez dutenean kaka egiten. Ez badago zerbait organikoa, dago zerbait harremanarekin zer ikusirik duena. Emozioarekin zer ikusirik duena. Ez badago bestea, daiteke. Faktore fisiologiko bat, eta hori beti deskartatu behar da, noski. Baina hori deskartatuta badago, hasi behar gara pentsatzen, zer ikusirik uki dezake gurekin. Aber zer aldatu behar dugun, nun aldatu dezakegu zerbait, desagertzeko hau gure bizitzan, edo jaisteko tensio hau, eta egoteko beto familia bezala. Zer, azkenean importantena hori da, niretzat, ez da gero egitea perfecto edo ez perfecto, da familia bezala egotea ondo.
Nik ikusi ditut batzuetan, guraso batzuk juten dira ikastolara bilatzea aurra, eta ja, pues hori, 6-7 urteko hor bat, eta ja, doaz, dardarka, zein badakite, ja meriendakin bronka montatuko diela, bai ala bai, egunero aurra. Berdin du zer ematen diote, beti esango du ez du nahi, ez daki zer, botako du bokadillo. Hor ez da zein erakan arrazoia, zer gertatuan da, niri pena ematen diana da ikustea familia hori horrela. Hau da, galtzen ari dira momento gozo bat, dala zure aurra jasotzea ikastolatik, ez duzu ikusi egun osoan, meriendara ematen dioz, eta izan beharrean momento gozo bat, eta tensio momentu bat. Hortan da, zer gertatzen ari da familia horretan. Hori da, familia horrek aurkitu behar duna, zer gertatzen ari zaigu, zergatikan montatzen du, zer uste duzu, merienda dalako, ez da, hori badakigu ez da hori. Hori da, espresatzeko bidea. Eta horrek aukeratzen dute bokadillo, aukeratzen dute kaka, aukeratzen dute zitze egitea, edo aukeratzen dute loa. Baina ez dute aukeratzen horrela, gu bezala. Baina ez dut ateratzen zaie mekanismo hori, zu zergatikan. Gu desaktibatu behar dugu tensio hori gure familian. Ez zerbait gertatzen, eta horretarako distantzia hartu behar dugu. Bestela ezin dugu aztertu gure egoera. Horretik gomendatzen dizuet, alba duzue hartu denbora pixkat, hitz egiteko norbaitekin, normalean zu baldin bazaude hor ezin duzu pentsatu. Beste batekin, lasaitasunean, beste batekin distantzia duena, porque batzuetan daude laguntzaile batzuk hobe dana ez jukitzea. Egin ez da bizarra. Eta hori okerrago. Eso, da bueno, norbait dakana sentido común. Ondo bilatu, aholkulariak. Bai, bueno, abeste dutan hau di, abeste dutan. Bueno, diazkenean hori, jundaiz hemendikorrea, baina, bueno, nize transmititu nahi dizuet. Azken finean, hau da elkar bizitza, da harremana, da eguneroko bizitzan, importantena da zen olako harremana dugun. Horren barruan, erabakiak hartu behar ditugu, heldu bezala. Batzutan gustatuko zaila horre eta batzutan ez. Zaindu badu oinarria, eguneroko bizitzan, oinarrizko maitasuna, oinarrizko zaintza, badakigu gero lasai erabakiak hartu ditzakegula, agian ez zaiela inbeste gustatzen gure aurrei. Baina ez da arazoa, ez da traumatikoa. Eta horrek haserretu daitezke gurekin. Jarri daitezke ez da arazoa, emozio guztiak biziko ditugu. Horrek jakingo dute bizitza horrela dala, batzutan oso pozik, batzutan triste, batzutan haserre, batzutan ados, batzutan ez ados. Eta jakin behar dugu kudeatzen, adibidez, ez adostasuna. Eta horrek, ikasi behar dute bizitzen ez adostasunean ere bai. Eta kudeatzen emozioak ere egoera horietan. Zer egiten dut ni ez nagoenean ados bestearekin. Zer kriston bronka, kriston emozioa disparatua, edo kudeatu dezaket hori ere bai. Eduki ditzaket baliabideak ikusteko aber nola eramaten dugun aurrera desadostasuna. Bai, azken finean, zuen horrekin, horretik esaten dizuen, ez da metodo bat, ez da praktika bat, ez dago metodologia bat, da bizitza eta da ez galdu bizitza. Hau da, zuen horrekin bizi dena, momento gozoak, momento erresak eta momento zailak. Eta bizi behar dira, lo egiteko momentua, atzu badakizu bera lo egin behar ditula ez dakizen bat ordu, eta badakizu azerretzen dala, baina zaindu prozeso guztiak, ez hasi jolasten berarekin, oera jun baino lehen, eta estitatu. Estitatzen baduzu, 6 urteko hor bat, 7 urteko hor bat, gero bera ezin du kudeatu hori. Zu bai, bueno, ja bukatu da, venga, lotara. Gu bai, baina beraiek ez. Orduan, prestatu, lagundu girotzen, zakizer, eta, venga, lasaia, zakizer, lero, errito hori, ipuña, bestea, duzuen erritoa, gauzak, baina oso argi. Eta badaki aurra, ordu hortan, ja, bukatzen direla jolasak, bukatzen direla emozioak, eta ja ez da momentu horretarako. Bihar, nire baduzu, bihar, ukiko dugu berriro hori, baina orain jazta, ez? Baina beti zaindu, claro, gauza hauek ez, gratik ez dinda itzegin arau eta zero metodo bat. Aplikatu metodo hau eta funtzionatzen du, ez da hori. Metodo batzuk balio dute egian, zailtasuna hunditan baldin basaudeia. Benetan baldin bauzuia egoera bat, terrible, pues, orduan aplikatu daiteke agian metodologia bat ateratzeko blokeo handi horretatik. Baina ez bada blokeo handi bat, ez dira metodologiak edo aplikatu behar, da eziketa, da harremana. Eta harremanetan daude gauza ona, gauza txarrak, eta importantena da, hori bai, fondo orokorra, oinarri orokorra izatea atsegina.
egotea nahiko gustora familia bezala, ez? Bai, ez dakit nahi baduzu zuek zer planteatu, hau da niretzat akompainamendua, aurrekin. Eta eman aukerazko beraiek sujetoa diela. Oda, zetan, jarriko zuen beste adibide bat, barkatu. Adibidez, oso importantea, beraiek parte hartzea gauzetan. Dakizu kaldean, eba dute pixka salseatu, zu egin ez dakizer, espazioak eman eta beraiek parte hartu. Baina ez beraiek exigitu. Nik ikusten nahi naiz adibide bat, ez? Egun hauetan ikastola batean, ama bat duten dena bere neskatxarekin, eta neska ireki behar du krisketa bat. Eta nengoan joan aurretik, eta segi, txik, eske berak ireki behar du. Eta alakoa daude esan gauza politala, zuk ireki ez dakizer, baina batzuetan horrek exigitzen du hori. Eta aldua ez da osatzen esaten, venga, gaur zer ireki dut, bihar irekiko duzuzu. Jazta, ireki behar du. Nola ireki behar du. Ulertzen duzu, pizkat dago, hor dago netzan muga, ez? Bai, venga, zuk ireki gaur, venga, bimeran, dakizer, baina ez da izan behar exigentzia bat. Guk ez diegu exigitu behar aurre, esaten du, ez gara izan behar exigenteak aurrekin, baina aurrek gurekin ere ez. Hau da, familia bezala ez gara exigenteak, ez dugu behartzen, bestea. Baina aurrak ere ez gaitu behartu behar. Da jolas bat, aukera bat, venga, gaur zu, gaur ez, erosketan ere bai, venga, sartu jogurrak karruan, ez dakizer, zu parte hartzen du. Baina ez beste horre bezala, azalorea, Hori hau da erreala, bestean ere guta bat kontzutena. Aizu, azalorea zaizu gustatzen, etxean ez dugu jaten azalorea, venga, tendu, aurra dio, barrua. Venga, zakizer, ez dugu jaten, barrua. Pum, eta juntziren azalorearekin etxera. Hori ez du zentzua, ez dugu jaten, eta ez dugu eramango. Hala, zu nahi duzu, venga, zu sartu jogurra, hori bai, hor dago, oreka. Noski baiez, izan zitzentezke protagonista, sujeto, venga, bai, espazioak ematen dizkizu, eta egin ditzakezu gauzatxoa, baina nik ere erabakitzen ditudanak. Zuk ezin da, zu inposatu, aurra gurasoari zer egingo duzun. Bai, proposatu, ez egin eta ni heldua bezala, erabakiko dut. Erabakia gurea da, aurra kontuan hartzen, hori bai, beti. Bere beharrak, nolagoen, eta espazioak ematen, usten sujetua izaten, hori bai, baina pasagabe. Hori ere, beti dira, marra gorriak dira, ez izan autoritarioak berdurra ematen aurrari, ez utzi iniziatiba, ez matxakatu, hori da marra gorri bat, eta bestea ez utzi kaos batean sartuta. Erreferentziari gabe, neurriri gabe, hori netzaria bi marra gorriak. Gero ja horren barruan, nire pizkat gustatzen zait pizkat ordena, eta nire gustatzen zait pizkatola ustea. Ez da garria. Desberdina gara horregatik denok. Gure gurasoek akatsak dituztelako gurekin. Horregatik gara desberdinak. Bestela robotak izango inateke. Aden bai zuen txanda. Bukatzeko, ja. Bai, kaixo. Nire konuko komentatu, errabita bat badakan nire alabakin funtzionatzen dira, baina egian igual dago beldurran oinarrituta. Da, baina da momentua desbila pasuiten, goizketan, baina bat gozaltzat, saretzen da gambila gauzeten, ez gozaltzea joteko. Hor nire egiten momentu esan dira, hori, banoa. Hor nire juten bandi manez, ikusten dut ez da izela importa beha horre ditzea, tosna, mama, beldurra ondorio den zautzen erazekin, eta igual, amaik hautekin, ja, ez izango, ni bere eredua, igual ez dut egon erazetik, ja, ez importa. Bai, bueno, a ver, batzuetan egiten du galduguna, ez? Baina begia, hori, azken finan da mehatxu bat, ez? Utziko zaitut, ez? Nola da. Batez ez, segun ze adina duten, eta mehatxu oso potentea, ez?
Horrentzako, nahi baduzu arrasatu aur bat, ez utzi bakarrik, ez? Hori da, beraien beldura handi bat, ez? Hau da, zaintzen duen heldua galtzea, ez? Zagartzea. Nik uste hobeda da bilatzea beste sistemak, ulertzen dut ez dala erresa, baina esan ere, hau gertatzen da, zerbait desegokia egiten dutenean gure aurre, gure ikuspegitik, ez da egokia, beste zerbait egin behar dute, edo egin behar dute modu batean eta ez dira egiten ari. Nik uste dut importantea dela, bilatzea beti ondorio bat, logika daukana, gertatu danarekin. Batzuetan badekit ez dara erresa batzuetan, baina zer esan edut honekin. Askotan egiten da, ez duzu jaten, pues, telebistari gabe. Bueno, orain tablet gabe, ez? Bai, eta ez du zer ikusirik. Zer inporta du jatea edo ikustea tablet, ez? Ez du zer ikusirik. Horretan, batzuetan zer gertatzen da jartzen dugunean zigor bat nola da, ez? Zer bilatzen dugu zigor horretan? Bilatzen dugu mina ematea horrari. Inkonsienteki, ez da konsienteki. Baina nola da, bilatzen duguna da mindu. Zergatik, zen, nik batzuetan entzun diote guraso batik, nik esan, bira, pues ez badu jaten, tardatzean gu jartzen ari baldin bada, pues esan, bira, pues horrazia dagoenean hor, ikusten duzu erlojoa, zukaldean, bukatu da denbora. Ez baduzu bukatu jaten, pues jazta, bagoaz. Eta ez zaten dugu, pues jazta, jo importa. Digo, si eske, eta segatik esaten du ama horrek eta horrek ez da jola importa, ez duelako negade egiten. Helburua ez da negade egitea horrak, ez da mintzea, da erakustea gertatu dana. Bai, hori da, barneratu behar duguna da, erakutsi, tontakeria egiten baitu jaten, edakerak ezer, pues azkenean janaria galtzen dula. Eta horregatik gelditzen da jangabe, baina ez da zigor bat, aber jangabe gelditzen da, eta gaizki gelditzen da, eta negar egiten duen, ez da hori. Esatea, esan dizut, zu denbora hau, dugu denbora hau. Kasorik ez, bueno, pues vale, ja ordua da, eta horrein bai jango de ja ez. Ja bagoaz, baina ez gara egon behar, mehatxoak egiten, orain ja ez, jarraitu matxakatzen, ez jazta. Hau da, horrek egitu dutenean zerbait, egon daiteke ondorio logiko bat, eta bukatzen da, hor. Jarretzen dugu ja, bizitza. Bai, borobiltzen da horreta, jazta, ondorio bat jaso du, ez dugu jarraitu behar matxakatzen aurra. Bukatu da, egin duzu, ondorio bat egon da, logika daukana egin duzunarekin. Ez duzu jasotzen, zure jostailua ezakizer. Venga, guazen jasotzera, venga, lagunduko dizut. Beti bai, hor dago, zea bat, ematen dira aukerak. Bueno, ni jasotzen badez, jasoko dut, eta gordeta dago. Gero, ezin duzu atera gaur. Hor txikekin izan behar dira oso ondorio zehatzak, tangotzak. Horrein dela, hilabete bat ez dakizer gabe. Beraiek ez dakite zer, hilabete bat. Eta gaina inork ez du betetzen, hori. Horan da desastre hutsa. Ez duzu beteko, osea, ondorio bat jartzen baduzu, bete behar da, bestela ez jarri. Orduan, izan behar da zehatza, logikoa, eta zertarako zen aurra, nola da, batez ere txikia bada, jaso behar du oso modu sensorial batean. Ponk! Bai ba, gertatu da hori. Baina ja ez dago gero mendeku. Jazta, bukatu da. Hori, jostailua, pues urrengo orduan, ja ez duzu aterako, bihar berriro aterako dugu jostailua. Baina nola zuk ez duzu jaso, hori ezin duzu gero ja jolastu. Jazta. Beste gauza batekin jolastu dezakezu. Borduan ez da jolastu gabe, ez da mindu. Ez da kalte egin berari, ez da mendeku. Da, egin duzuna ondorio badoka. Egin duzunean zoragarria, zein da ondorioa? Pozik zaudela, pozik gaudela. Ez sartu gauza materialak ematen eta horrela, zein da saria? Saria da, ze gustora gaude, zurekin, zure buruarekin, zoragarria hori da saria. Bai, eta zigorra da ondorio bat, logikoa. Buskatu duzu erdaki zer, posible bada, oso ondorio polita da, posible bada erreparatzea, dena ezin da. Posible bada erreparatu egin duena, eman aukera hori, venga, guazen, jartzea berriro ondo. Egin duzun hori. Posible da zoragarria, erreparatu. Bai, zer interesatzen zaigu? Interesatzen zaigu ze baloreak inkorporatzen ari da horra, ez efikazia aukitzea. Balaki batzetan esan dugu. Lortu behar dut efikazia, baina ez da efikazia aukitzea. Da, pentsatu dugun ondorio horretan aurrak barneratzea baloreak. Hau da, zer da jabetzea
bere buruaz jabetzea egiten duenaz, jabetzea zein den eta zer egiten duen. Hau oso importantea, autonoma izateko eta arduraduna izateko, arduratsua izateko, jabetu behar zara egiten duzunaz. Eta horretarako godegu, bueltatzeko ispilu bat. Egin duzuna, halako ondorioa baka. Egiten baduzu hau, beste ondorio hau. Zu hor kokatu. Gutxi gora bera, eta bera gero ja ere, urtea ditunea, hasiko da bere ondorioak ateratzen. Jaso badu zerbait koherentea, koherenteagoa izango da. Jaso badu ez daki zer, edo hori, dinamika izan baldin bada borroka, beraz ere egingo dugu, borrokatuko dugu. Bai, hori, ez sentituz gaizki egiten zuen alako zerbait zen, denok, noizbaite, ja ezin dugu gehiago, baina hori da, normalean, ezin dugulako aurkitu, soluzio bat. Orduan da, pues bueno, egin dezakeguna, blokeatuta gaude eta orduan erabiltzen dugu, hori, zerbait funtzionatzen duna. Baina nor pentsatu behar dugu, funtzionatzen du, baina hori, balio du nire aurra garatzeko balore egokiak, edo, igual honekin ari gara bai lortzen, baina desbideratzen beste zeo zer. Eta ojo, baina bai, helburua bai dala bera hasi behar gara egiten ez daki zer, hori bai, hori dugu kendu behar. Pentsatzen badugu egin behar dula, lortu beharko dugu, berak egitea hori. Posible badugu gelditzea sistema. Baina hori ez espero, bera, gelditzea gaizki, ez da hori, ez da hori. Da, bueno, pues ya está, hola da. Ipuñarena gauean, ez baduzu faldo ondo, ipuña gabe. Azkendu justu un momentu gozoa. Ez doa faldu, zerbait janariarekin zer ikusi duena, aplikatu. Eta gero, euki badu bere ondorioa, kontatu ipuña goxo. Eta horra zer ikusten du, ez da nire kontra. Da egin dudana, egin dudanak ondorio bat euki du, baina begira, orain nire eta dama ze goxo dago nirekin. Harremanez hautsi. Horra sentitu behar du, harremana inoiz ez da egongo zalantzan. Beti egongo zarete hor nizaintzeko. Naiz eta zerretu nirekin, ez nik egiten dudanarekin, badakit beti, maiteko nauzuela, hori ez dago jokoan. Horregatik ez du batzen mendeko. Kristonbroke izan bada eta oso urduri banago esan diezaioke. Mira, orain txon ez dizu zer gortzen ipun gabe, baina nitxo pizkat edo orain bikotea kontatuko dizu, zer ni oso lasai, ez da zigor bat, da eski oso urduri nago, orain dinago pizkatola, gero etorriko naiz. Bueno, ere esan dizaiku gure horreri, behar de denbora bat. Baina ez da mendeku da, nik ere, badokan ere bihotzatxoa, eta behar de denboratxo bat, etortzeko lasai zure gana. Baina transmititu ez dala mendeku bat, ez dala irabaztea, ez da galtzea ez irabaztea, ez da borroka. Bai, bueno, eta handu zuena, horretan. Baina kontu zaladako ez, nik behin entzun dut oso majoak, ja ezin zutenean gehiago, ateratzen zuten deskansiora, aurra. Baina nire urtekin, oso gogorra da. Hori, nahi gozu arrasatu hor bat, utzi bakarrik, utzi itxita, ez hori ez erabili. Beste gauza da, zure geran gelditu, ez dakizer, lasaitu arte, baina ez da nijungo naiz, bakarrik geldituko zara, ez da hori. Egon hor, eta hori, bizita, bueno, zer modu zaude, txoen pizkatu hori dit. Hau da, ez zigortu bakarrik, ja ez zaitut ikusi nahi. Bezu hori ez, ikusi nahi zaitut, baina ikusi nahi zaitut beste modu batean. Horregatik lasaitu behar zara. Bai, hortikan, nik uste du bandeatu behar gara pizkat horretan, nola kudeatu, nola ez egin mendeku, nola ez mehatxatu, baina argi izan, eta ondorio argia, eta utiko duzu jan gabe, aurra, postre gabe, ez da, larria lasa, ez da higo, seguro. Bai, hor, bai. Apa, eta nola kudeatu daiteke ila lau urteko ume bat pixeita gainean? Zer, egunean, edo gauean? Ez, egunean, osa nahi da. Eskapo dintzai, hortaz itzegin, ez dutzen ezer. Bai, bueno, nik beti hori pizkate orokortu egiten dut, gero egoera bakoitza da, leheno esan dudana, egia da, posible bada ez jartzea erdian asuntori, hobeto. Hau da, ez egotea denbora guztian horren inguruan. Zergatik egiten du pixa hor batek,
faktore asko egon daitezke. Zuen kasuan ez dakit, beste kasu batzuetan egon daitezke, nik hitz egingo dut ez dakizue kasuaren, aprobetxatzen dut zuk aipatu duzuna. Baina, normalean hor batek egiten duenean alako zerbait, ez bada zerbait fisiologikoa eta bat, hori beti, ez badago faktore hori, esan nahi du aurra adierazten nahi dela zerbait. Seguru. Zentzua du, esan nahi bat du. Zerbait atentzioa behitzen nahi da zerbaiten gatik. Batzutan nahi arre bat txiki bat ukidu, ez daki zer, ikastolara junta eta bain tensioan dago oraindik, edo tensioa dago etxean eta berari ez dago ondo eta horregatik azkenean hasi da pixa egiten. Baina zerbaitek eragiten du. Bera adieraztea sintoma hori, esan dezakegu. Horretik nik esaten duen bilatu behar dugula nun lagundu dezakegu horri lasaiago egoten, tensio hori kentzen. Eta beste hori esan, begira, momentoz pisatzen zara eta hori, baina begira, esan egingo dugu, arropa aldatu, bera kolaboratu adibidez, hartu dugu, baina zuk ere parte hartu, hau da, painalda zai hau da, pisa egiten duenean, eta hori dizut orokortu baitekela, gauean, ez dakizer, beste gertatzen denean hori, ez da kritikatu behar, baina ez da saritu behar ere. Porque ematen badio zuere, oso zea, ja sartu duzu emozio bat ere bai hor, da, modu natural, da gauza bat gertatzen ari zaizuna, igual urduri zaude, hitza jarri daiteke, igual urduri zaude, ez dakizer horregatik gertatzen zaizu, lasai. Gertatzen denean hori, arropa aldatu, ikastola eramango du arropa, deina gintzen dugu, eta hori baizuk ere lagundu, aldatzen, irakatsi pizkat ere berari nola lagundu aldatzen, eta izan behar da zerbait, neko plano, bai hortan, hau da, ez dago tensioa horren inguruan, gertatzen ari da. Eta ni badakit, ez bazaude urdurik, lortzen badugu ez gertatzen den hori. Eta edo denbora, seguru jasaizula gertatuko. Baina nik ez dizut leporatzen, zu errudu zarela hori egiteagatik. Egiten ari zarela hori ez dakizer, naita, bestela, ez dakizer. Ezen, adin horietan ez dute, ezin dute. Naita egin, igual bai naita, pizkatola da, baina ez du kalkulatu ezer, orduan, ni beti ez dabe, begiratu haber nun egon daiteken tensioaren iturria, zer deskolokatzen du hori. Karo, aur txiki ez gertatzen zai, ez dute pentsamendu hagu bezala, horregatik bideratzen dute asko gorputzaren bitartez. Bera ezin du elaboratu asko, orduan bere gorputzak elaboratzen du, horregatik pixa egiten dute, botaka egiten dute, ez dute lo egiten, ez dute jaten, ez dakizer, zerbait gorputzaren bitartez. Hitzaren bitartez ezin dute asko elaboratu. Horregatik pasatzen zaizkialako gauzak. Baina gu orduan aktibatzen gara, jartzen gara hor, hartzen dugu kontra bezala, eta orduan ja bai finkatu egiten dugula, zen orain jaz oso garrantzia handia du gure harremanetan hori. Eta esan behar dugu ez, hau gure harremanetan ez da importantea. Gu ditugu beste gauza askoz politagoak harremanetan, eta hau da, oztopo bat hor dagoena, baina eramango dugu, eta seguru desagertuko dara. Hortikan, baina ez zentratu, porque azten gara sistema batekin, bestekin, gero batek esaten dugu beste sistema bat, gero jarri pardela, ez kendu. Bera, aserretu, nik uste kendu tensioa, kenduen bizitzaren erditik hori, kokatu, berari esan, gertatzen denean hau egingo dugu, ondo antolatu, hau gertatuko da, bera ere pizkat arduratu, baina ez arduratu zigorra baizik eta, zu ere ikasi, hobeto egiteko, eta denon artean, eramango dugu, aldugun lasaiena asuntua. Eta hori bai, ikusi. Nun, baldin badago, ez dakik azuntan, beti ez da izan behar. Baina agian, dago zerbait aldatu dezakeguna, edo mugitu dezakeguna, desagertzeko, sintoma hori sortzen duena. Bai? Bueno. Ja, ez? Azkeneko bat dago, edo ja izten dugu. Bai, nahiko. Bueno, eskerrik asko eta beste bat arte.